Txirrita artista bat zen, baina izugarria. Be hizkuntzaren dotoretasunaz aparte eta graziaz aparte, bazituen berezitasun batzuk. Norbaiten kontra kristonak esaten zituenien bersotan, gero azkenien sekulan ez zuen izenik eta apelliduik esaten. Esaten zuen, halako herritan jaioa eta halako tokitan, eta orduan mundu guztia jakiten zuen zein zen, baina izenik ez zuen esaten eta bueno, zein izan zitekeen. Ote motxen jaioa Ximelaren bordan. Hola denuntzitik ez zion, juezen aurrian. Ez zuen inorrengatik esan. Gaude 1916garren urtia, oso ez gera iristen baina ez gabiltza partia. Misionistak izandu dira goizuetako partia. Horien bisitaz oroituko naiz bizirik nagoen artia. Alkatia eta bikarioak eman zizkaten eskua. Haien barrendik irtetzen ziran arnasa larri estua. Alde batera uzteko die mundu hontako gustua. Hori entzunda ez zeuden lasai hemengo maiorezkuak. Makario zan lehendabiziko predikatutzen hasia. Asko gustatu zitzaidanaren hitz egiteko grazia. Gu salbatzeko asmuan dabil sotana beltza jantzia. Beldurrik gabe joateko dio bada ta komenentzia. Mutil gaztien gatikan ere zerbait esan du frailiak. Uzteko dio garai txarreko zurrutak eta bailiak. Nola dakarren ondoren txarra gazte parranda zalia. Ollera joan ta errezatzeko ez bagaude loaliak. Erru zuten guraso zaharrak atentzioan jartzeko. Bakoitzak bere familiari ongi erreparatzeko. Misio santu hartako hitzak ondo goguan hartzeko. Munduan ongi portatu eta gero zerura sartzeko. Emakumiak ere gaixuak ez daude denak justuak. Ez dul batzuek aditu ditut neharrarekin nahastuak. Malkuak bera deizkiotela gurutzaturik eskuak. Ez ikaratu, barkatuko du gure jaungoiko prestuak.. Ministroek izandu dira predikadore sotila, lehendabiziko gizonengatik izugarrizko bataila. Gero ahoan hartu dituzte neskatxak eta mutilak. Azkenerako astindu ziran atxuan patar botilak. Bertso horiek ez dira izan goizuetarren kaltia. Lehen hain anima ez dago orain diabruaren katian. Aita San Pedrok sartu gaitzala zeruetako atian. Denok jostatzen han ibiltzeko aingeruekin batian. Aita San Pedrok sartu gaitzala zeruetako atian. Denak jostatzen han ibiltzeko aingeruekin batian.